Ongi etorri denoi, datuetatik tiraka saioaren atal berri batera. Atal berria eta oraingo honetan berezia izan ere gaur hizpide izango ditugun kopuru zenbaki eta bestelakoak EITBek eta Tokikomeko toki edabideok elkarlanean burutzen dugun saretzen ekimenari esker jaso, aztertu eta landutakoak izango dira. Eta gaurko honetan gizartean kezka nagusienetako baden gai bati helduko diogu, etxebizitzaren gaiari hain zuzen ere. Eta hasteko eta behin, beti bezala, datu bat 30,18. Euneko hori garestitu da Debagoienean alokairuaren errenta 2016tik gaur egunera arte. Gipuzkoako beste edozein eskualde tamaino gehiago. Eta hori ikusita, harritzeko ere, ez da etxebizitzaren izatea gizartean dagoen kezka handienetako bat. Kalean galdetuta baina ikusiko dugu kezka ez dela berria. Lehendia basatorren. Nik uste dut hor 2009-2010 izan hor estanda, apurra berutza fanza, baina berriro igual gauz. Etxetik jo nitzenetik uste dut arazo hori dauela. Ez dakit gero igual okerrago, baina arazo hau aspalditik dator. Larria hau uste dut. Porque gauza guztiak goten da bize, azkenien jornala ez da bi egoten, eta azkenien gabiz izoten. Zenbat eta zelakoak dira Debagoieneko etxebizitzak? 30.375 horixe da Debagoienean dugun etxebizitza kopurua. 2 Debagoiendarreko etxebizitza bat dugu Bailaran. Eta esan behar da, horietatik euneko ia 86 lehen etxebizitzak direla ohiko etxebizitzak gainerakoak, bigarren etxebizitzak edo etxebizitza hutsak izango lirateke. Antzinatasunari dagokionez, bataz beste 45,8 urte dituzte gure Bailarako etxebizitzek eta tamainari dagokionez, ia 88 metro kuadro, 87,9 zehatzago esateko. Etxebizitzen euneko 70,9 igo gailua du naiz eta alde handia dagoen herri txikien eta herri handien artean. Eta alde handia dago baita ere, ondorengo datuan izan ere, Debagoienean bataz beste eraikin bakoitzeko 12,6 etxebizitza daude herri txikietan, kopuru hori desente baxoagoa den arren. Alokairuak eta salerosketak horietan jarriko dugu fokua ondoren eta horretarako lehenengo eta behin gaia ondo kontrolatzen duten batzuengana joko dugu Arrasateko Sanpru etxe agentziakoengana hain zuzen ere. Lehenengo eta behin gaur egun badago mugimendua etxe bizitzen alorrean zein da egoera? Gure egoera bastante dinamikoa da Arrasaten behintzat. Azkenean eraikuntza barrixak daz eta etxe barrixak irosi dituzten jabetza horrek bere etxe zarra saltzeko asmotan dare. Orduan, dinamikoki, lan dinamikoa daku, ez du garten geldigunerik. Pentsatzen dut egon goziala gara izai haua. Bai, kristen horien ondorio 2008 eta 2010 egon zen krisi imobiliario horrek niri enostan harrapo mundu hontan, baina bertako profesionalei entzun dakot, gara izaiak izan zela. Eta Debagoieneko etxebizitzetan nola bizi dira familiak? Gehiengo zabala, euneko 84, jabetzakoa den etxebizitza baten bizi da euneko 11 inguru, alokairuan eta gainerako euneko 5 ingurua, lagatako etxebizitza batean. 10 urte atzera egin eta orduko datuak ikusiko dugu egoera zertxo baita aldatu dela, baina ez larregi ere. 2013an familien ia euneko 87 bizi zen jabetzako etxe bizitzetan, euneko 9 alokairuan eta gainerako euneko 4 inguru lagatako etxe bizitzetan. Alokairuan bizitzeko aukerak beraz, zertxobait gora egin du baina, Sanpru etxe agentziako Irune Elespururi entzunda, nahi izan da ere, zaila dago aukera horren alde egitea, ez dagoelako alokairurako etxe bizitza eskaintzarik. Zeuko xaten esatia, dakula bi aldetatik oferta, oferta berdina dakula alokairurako edo etxe bizitza bat erosteko garaixan. Baina esan izango realidade bat da, kudakula salmentarako asko, baina alokairurako agertzen jakula oso etxe gutxi, egoera o garesti egiak bienak, o etxe bizitza garestixak edo familia arrun batentzako oso nivel adquisitibo altu ekibiosuna, bertara heldu alizateko, etxe alizateko. Eta alokairuak ikaslia bazare dauzkogu, baina ez bazauz emeun, sentitzen dugu, baina ez daukogu alokairurik. Eta ikusten dugu, dauela bihar bat,
oso handia. Baina demanda tremendakua da, bada enpresa aldetik erosein familiak ez daukona aukera ekonomiko hori edo aurrezki kandidade hori eskatzotuna etxe bizitza bat irosteko, biharrian egoten da. Segun hori xo dakartza, azkenian zugoten mazare etxe bizitza baten alokairuan eta etxe bizitza horren kontratua bukatu bajatzu, 600 euro ordaintzen. Eta momentu honetan, topatzen dozuna, zure baldintzan edo zure gaitasunan kanpo badau, zailtasunak aurkiko dituzu etxe bizitza bat topatzeko, familia bat bizitzeko adibidez. Separazio kasutan, etxetik urtatzen den pertsona batek, etxe bizitza horren diru kopuru hori kobrau arte, ez dauko askotan aurrezki kopuru hori etxe bizitza bat irosteko. Eta oso zaila egiten jako, alokairu bat topatzea duzen presixotan. Eta, familia aukitzen badau, bai aita edo bai ama honek eta pentsinuak ordaindu bihar baditzu, gaur egungo nominekin edo soldatakin oso zaila izaten da. Alokairu bat mantendu eta bizitza arrun batera analizatia. Azinean mundu honetan lanien, alkiler baten dako epeluzerako zanean, jabetzak zaiotun jo, ez dut nahi nire inkilinuak aukitzia maskotarik. Gaur egun kontrako da, esate dut zuen, ez dut nahi nire inkilinuak familia aukitzia, edo umiak aukitzia. Askotan trabak topatzen gare, zetik emuten dozko etxiak, pero que no queremos menores de edad en la vivienda. Horren kontrasta baina esaten modoztazu, arrazial kontua dela, ez ditzu nahi pakistanixak legalmente aparauta da, pertsona hori, eta ni esatera, hori eskatzen zabiltzen hori ez da guztiz legala. Osatik, pertsona horrek betetzen baditzu eskatzen zabiltzen baldintzak, aukera ditzu, bere koloriatik ezin doztazu esan ezetz. Abetza moduan ezin dozu esan ezetz familia bateri. Familia edo menoriak edo edade txikiko umea deuzkon pertsoneri. Ezin dozu esan, ez da existitzen unikan lege hori. Eta asko topatzen gare, por la ley de vulnerabilidad, prefiero que sean familias sin menores. Gentiak entzuten dagoenekin beldurrak hartzen ditu eta itxitzen dituzte ate horrek. Alokairuaren prezioari begiratuta eta Arrasateko, Bergarako, Oñatiko eta Aretxabaletako 2023ko datuak aintzat hartuta, Debagoienean 616,4 euro ordaintzen da bataz beste hilean, etxe bat alokatzagatik. Kopuru hori ikusten duzuen bezala nahiko urrun dago, Donostialdean ordaintzen den errentatik, baita Gipuzkoako bataz bestekotik ere. Eta herritarrek zer diote alokairu errentez? Aretxabaletan esaterako 2023an 596 eurokoa zen bataz beste alokairu errenta. Ea, zer erantzun diguten bertako kaleetan. Ni bizitzen alkilerrien. Da pagetan do 720, ondo trasero bat handi bat, eta etxe handiza da. Baina azkenien, ni naz pensionista, gastuak janarisa, gastu hargak izan da, alkilerra. Argenik geldiketan zara diru bari zuretako. Ni daukaten zebat amana San Miguelen, eta daukat alkilauta jente batzuri, eta arrek paketan doztie bostun da berrogeta behar. Hori ikusten dut, izaldeikela, bentsat, dago jornalakin izaldeikela, baina, bueno, aholtua da. Oso arazo larri bat, ez? Hain altu dau? Enakixen. Nik hemen ez dut alokairua pagetan, baina imaginetan hauen altua zauela, baina hain altua? Esango nagoen gehiago dala, ni ez, baina lagunak bai ibili begira pixuak etolan, justutxo lagun batzu fan die bizitzera, etxe nahiko txiki batera eta 700 euro ordaintzen daue. Betzaja larrei, asko. Nik obretan dutenakin horri ezin biko nagoen ordaindu eta hori. Guai dau, pixuak eta konpartizia, baina, etxe bizitza eskubide baden egin, pentsetan hain garesti egotia. Oso garesti ez izateko zeuria, azkenien denbora baterako da. Eta igual hipoteka bat gutxi urteten dau. Ez dakit, segun nolako etxia erosten dozu, baina, karo, hortarako esan dutena, bankuek dirua emun bidau. 500, atxagalta herri txiki bada, nik uste dut gutxi hau izan biko litzakela. Prezisuak ez die soldatekin ez datoz bat.
Prezisuak dira oso handixak eta soldatak hor dauz kongelauta ero oso bajuak. Garesti. Garesti, ez dakizelan esan, kontuan eukitza bataz besteko soldatia, ez dakitzetela esaten zein da, baina soldata duin bat okerrespaldin bana, 1.200 eurotan dau, eta izango litzake minimoetarikua, isixa, erdixa, pasatxo, alkilerre, alokairura bideratu behar esatia, esango ez da zuze bizitza duinerako geratzen den. Etxe bizitza bat alokatzea beraz, zaila dago gure Bailaran eta gero eta garestiago gainera, baina badaira horren aldeko apustua, etxe bat alokatzeko apustua egiten duten Debagoiendarrak ere. Goreti Abaunz oinatiarra da horietako bat eta berarekin izan da Goiatzarana. Goreti, Madrilen eman dituzuzuk azken 7 urteak, iaz bueltatu ziren oinatira eta gurasoen etxean denbora tarte batean egon eta gero, zuk garbi zen eukan bakarrik bizena izen nuela edo ez behintzat gurasoekin, ez da? Bai. Hori da, Madrilen 7 urtein ja gero, aukeratu nemen bueltan etortia eta naiz da lehenengotan gurasoen etxera fan argi neukan nire intentzioa edo nire nik ura neben azala etxe bat topaikia eta norbaitekin banaketia eta nire bizitzia emantzipauta jarraiketia alde hortatik. Nolakoa izan da alokairuan hartzeko etxe bizitza bat topatzea? Oinatin pixuak badauz, baina oso gutxi dauz alokaiteko. Eta alokairuak urtetan denean dana funtzioen egin da hau. Orduan, fanbizara mobiken, berbaiken, mundu danakin, galdeketan batari bestiari, arutzaukuari, ez daue jarten normalian batzuk badauz, baina normalian ez daue jarten anuntziuak edo bestelakuak, dauain beste jente gura dauena eta hain etxe gutxi, segitxuan hartzen diala gize esan biharrik ez dago alde hortatik. Orduan bai izan zen zaila, egon izan horri jabetetxo pare batzuk topaiken, baina azkenian hola lortu neben azkenian ahoz, hau etxe hau aloko guen bida, perfecto, berbain got, eta azkenian hola lortu neben. Bakarrik zaude, momentuz bertan, baina denbora gutxiko kontua izango da, izan ere laizter izango duzu pixukide bat, ez da? Hori da, bai, nire laguna Mariakin biziko nahi zoain, eta nire intentzioa izan dut moan, hasieratik zen pixua banaketia, eta beste pertsona batekin, edo beste pertsona batzuekin bizikia, eta azkenian hori, Maria dator. Eta horren arrazoia zein da? Gehiegitxo suposatzen duela bakarrik egoteko dirutan? Bai, horren arrazoia, printzipala, bestela nire gati baldin bazan, bakarrik biziko nintzen, nire etxe eukiko neben, dudabarik, baina arrazoi printzipala da gaur egungo soldatekin eta gaur egungo alokairuan prezioekin bakarrik bizikia eta bakarrik emantzipaikia euneko eunian oso zaila dela. Ni egon izenean topaikien jentia, egisa esan danetik topau naiz, baina alde batetik esan doztai, igual ikusten egoila posible etxe bizitza bat erosteko pikimat aurreztuta, orduan ikusten daue gastu bat moan, egisa da alokairuak oso garesti dauzela, orduan eskutu beste alde batetik zehozea portaiken, ulerketan dut gastu moan ikustia, eta beste batzuk ez eukain gogori ondiok edo bihar hori, igual ez dago bizin ere esperientziak, eta ez dago bihar hori 25 urtekin segituan etxetik urteteko. Eta zein da zure kasua? Zure lehen aukera da, pixu bat alokairuan hartzea, edo ez, halko bazendu etxe bizitza bat erosi egingo zenuke, baina ez duzu posible, zein da zure egoera? Gustauko esaten, halko bane behen, lehenengo aukeria nik uste dut dano gurula gure etxe eukitia, baina ez dut ikusten. Dakun soldatekin nire intentzioa bai da, etorkizun baten etxe bizitza bat eukitia, baina aurreztia oso zaila da. Gaur egun emantzipauta eta bakarrik bizitia, nahiz eta banatuta pixua oso zaila egiten da aurreztia, eta ikustia zure burua etorkizun baten etxe bizitza bat erosteko kapaza izaten, zuk aurreztu dezunakin oso zaila egiten da, gaur egun oso zaila. Preziotan, oinatin, etxe bizitza bat alokairuan hartu nahi izan ezkero, ze prezio tartean gabiltza? Bastante, nik uste 600 eurotik eta gutxira nabilela joten uste dut. Zango neben 650 eurotik 900 eurora edo 850 eurora jaten diala.
Eta 650, nik uste pixu gutxi egongo diala prezio horrekin, baina bueno, egongo dia. Baina gutxi ez dut uste. Orduan bastante Badaude laguntzak, alokairuan bizi izatera joaten zareten ontzat, baina zure kasuan esate baterako Oñatiko udalak ematen dituen diru laguntzak lortzerik ez duzu izan, konta eguzu zergaitik? Hori da, adibidez Oñatiko udalan laguntziak dakon baldintzetako bat da pixuak izan bidela 550 eurotatik berakoak. Orduan, klaro, esan dutanokin kontuan hartuta oso pixu gutxi dauz 550 euro alokairua izan bida presio totala, ez da parte bakoitzana, sino baita presio totala. Eta gero badau Eusko Jaurlaritzan laguntzia eta da emantzipa laguntzia. Eta hori bai da 25-29 urtetatik baldin badakotzu, bastante soldata altu eukibiozu ezemuteko laguntzari, hasik alde hortatik adibidez, laguntza horrek bai lagunketan dozku. Eta hau guztia errazteko, edo halako urrats bat gaur egune eman ezin dezaketenek ere eman ahal izateko, zer eskatuko zenuke, zer beharko litzateke, zer aldatu beharko litzateke? Soldatak, presioak, hori dana zela bai gestiona regula oen biako zian, baina bueno. Azkenean ezin da nahin da pixu batek eta soldata batek, 40 orduko soldata batek eta hilabete bateko pixu baten alokairua berdina izan. Eta askotan berdina da. Horrez da ezer geratzen bizi izateko. Hori da. Zer gustatuko litzaizuke etorkizunera begira zuretzako? Jo, ni ikusten naiz etorkizun baten, niri gustoko izaten nire etxe bizitza bat eukitia, kapasa izatia hori lortzeko. Eta, bueno, nahiz da izango nahi zen, baina bai da lan asko eruango dagoen gauza bat, eta bai ikusten naiz ni nire etxe bizitza baten, nire azkenean zure gustora jarri dana, zure gauzak euki, eta ez euki beste pertsona batetik dependentzia hori. Eta, bueno, gero zure familixia egin bozu, azkenean zure leku eukiteko. Hori da zure nahia. Bai. Goreti Abaunz, eskerrik asko eta zorte ona. Mi esker, zueri. Plazer bat. Momentuz alokairuak alde batera utzita hitz egin dezagun orain etxe bizitzen salerosketez. 2023an 652 etxe bizitza salerosi ziren Debagoienean. Asko ala gutxi da hori, ikusi dezagun 2007az geroztik ona egon den bilakaera. 2007an 728 etxe bizitza salerosi ziren gure bailaran. 2013an krisi ekonomikoaren garaian 382 eta 2022an 702. Baina bilakaeraren kurba ez da berdina herri guztietan. Aramaion, Aretxabaletan, Arrasaten eta Elgetan adibidez, 2023an 2007an baino etxe bizitza gehiago salerosi ziren. Salerosi bai, baina zein preziotan? Baiaz, 2.176 euro ordaindu zen bailaran metro kuadroko. Gipuzkoan Donostia aldean ordaindu zen gehien, ia Debagoienean ordaindutakoaren bikoitza. Eta gure bailara Gipuzkoako bataz bestekoa baino dezente beherako dago. Etxe bat erosteko orduan, banketxeetan mailegu bat eskatzea izaten da ohikoena. Gaur egun baina, lehen baino errezagoa edo zailagoa da mailegua eskuratzea? Ikusten gau, azkenen aldixan egondala mugimentua bai, baina adibidez, bere hipotekia ordainduta daukon familia nagusi baten kasua, datorrela Goiko auzotatik beko etxetara, Arrasateko alde lau hortara orduan. Azteko eta behin, normalian finantziazio biharrik ez daude aurkitzen pertsona honek, etxegatik ere etxe bizitza saltzen dagoenean erosketa egiten daude kapital horrekin. Bestela, mugimentua badu jente gaztiana, baina ez da hain bizixa aurreko urtetan egon da moduan. Kontuen aukibio duna da, etxe bizitza bat erosi eta reforma bat edo erosin berrikuntza enbia saio itxiari metro karratua oso garesti dagoela. Eta, telebistak esaten dau, prentzan irakurtzen duzu, bajatzen da bitzela etxe bizitzan prezioak, interesagabe baita, baina realidadia ez doia inpare. Interesak bajatu die, baina interesan bajadakin, jabetzak igual pentsatzen dau, berak ez daukola hainbeste eman bihar. Nere ustez, oindala 10 urte errestasun larreekin eta ezagutza gutxikin emusian mailegu da. Eta ezagutu izan ditut pertsona batzuk egoera horregatxik etxe bari geratu diena. Iruzlia, bere ama abal moduan. Espainia mailan ikusten duzu, desautzioak egon diela eta halako egoerak bizi izan diela herrian, baina eske
Arrasaten zenbat kaso zagutzen dituzu, entzun dituzu. Eta gondie, baina isilik eramaten da. Eta nire ustez hor, kulpasko eukideen bankuak. Zatik nire amak betik esan duzten gauza bada eskatzia librea da, baina ilargi xasin dut eman. Gaur egun maileguak, ukitzen baduzu, aurreztuta kopuru bat, 20 hori, aurreztuta ukitzen baduzu, erosia duzen etxiana, aukerak baditzuzu erosteko. Nik uste dut, gaztarua edo itxoion gabiltzela. Tipo de interesa entzuten da bajatzen da bilela, eta, a la espera de que mejoren las cosas, baina realmente gauza batzuk behar dituzu, ikusten mozu, balora nadakola, aurrera egin, eta arrako, urrengo aztien ez da gongo. Eta kalera egingo dugu berriz ere jakiteko Aretxabaletan esaterako zer duten nahiago, etxe bat erostea edo alokatzea. Eta dirua fondo bat jartzeko, porque jartzen dozue plazo bat emuteko gero hipoteka bat. Eta hori plazo egoteko diru asko falta jatzu. Nik ez dakot hori diru hori, osea, alkilerrien bizibiko naz, bizikustien. Hombre, ez dakit ez, estrategikoki nik egisa esan nolako gauzetan ez du pentsetan. Baina estrategikoki aurrera, nik hilabetero jarri behar badu diru bat, erosinei emun biherrien, naixot, hipoteka bat ordaindu eta niretako etxe bat izen. Baina, ez da haukot hori nire buruen, baina, ez dakit estrategikoki ontxe bertan hori etorte jat. Jua izen ezkero, ejaten inportako alkilerrian egotia, baina halako diru kantidadian gatik, ni uste dut norberan etxia hobe dela aukitzea bakoitza beria, diru kontuagatik dana. Nere asmoa da erostia, zenila egonaz alokairua ordaintzen eta uste dela diru galtze mota bat, orduen niretako biaena izango zen etxe bizitza erostia, baina gure soldatekin be zaila dauz, lehengoko ez dakite partia ordaintzia oso altuak die presioak orduen. Nire kasuan, ni sorte duna naz, eta nik nire etxe bizitzia erosteko aukeri aukinoen bere momentuan, baina bada egisa inguruen dauketen lagun gehienak alokairura joteko autoen jauiela, ez da izan erresa, zain egon biharra, inundik enora bakarrik, bete pertsona batekin edo beste bikin, orduan, ez dakit, idilikoa benoan esango da nik egoeria ingurukoen dako. Esango nuke alokairu sozialan gaixa premia hondisakin nahi gaineratu biharreko zeo zer litzakela. Benetako diagnostiko batin herri mailan, ikusi zeintzu dien biharrak, zeintzu dien aukerak, zenbat etxe bizitza utz dauzen atxabaltan, zerren leiken horrekin, eta desde luego beti horretatik, etxe bizitza utzik ez, eta etxe bizitzakin negozio horik itxia bez. Konponbidea, etxe bizitza eskubide bat danean ez, diru publiko gehiago jartzia, diru laguntza jartzia, bai gaztien dako, eta, batez be gaztien dako ez delako besta egoeri arreixa, baina, orokorrien danondako dalako etxe bizitza eskubidea, eta, beste molde batzutan, bai, hastia, bai, pentsetan, etxe bizitza kooperatibak edo beste modu bateko etxe bizitza estilo batzuk, ez izeteko batzu onerako, eta ez beste izeteko dano onerako, eta danok duinki bizitzeko behintzat. Azkenengo herritarrak beste eredu batzuk ere aipatu ditu eta horien artean egon daiteke kohausinarina edo etxekidetzarena. Arrasaten, bada, mesedetako ikastetxea izan zen eraikinean etxekidetza proiektu bat, egiteko asmoa edo bultzatzeko asmoa, belaunaldien arteko etxekidetza proiektua, eta hori ari da garatzen ISEA kooperatiba. Bertako Aitor Orobengoak azalduko digun zer den beste herrialde batzuetan ohikoagoa den etxekidetza. Etxekidetza bat berez hasiera baten da etxadi bat, etxe multzo bat, dela administrazioak sustatutakoa, dela pribatuek sustatutakoa. Eta hortan, berez izaten dira halako apartamentuak eta harekin batera egoten dira gune orokorrak mankomunean erabiltzen direnak. Eta hortan, azken batean, apartamentuan ondoan aurkituko ditugu beste azpiegitura batzuk orokorrean modu mankomunean erabiliko direnak. Izan daitezke sukaldea, jangela, jolasgelak, liburutegiak eta bar. Eta asmoa izango litzateke ez norbera bere etxe barruan
bakarrik bizi alizatea, baizik eta hor giro bat sortu alizatea, bata besteari lagunduaz. Berez formula hau, nondi dator, bereziki sortu izan da Suedia, Dinamarkan, Norvegian, Beterritan, Holandan, Alemanian, Erresuma Batuan, eta bi formula erabiltzen dira. Eskandinavian bereziki bertako administrazioak duela 100 urte bultzatu izan dute alokairu kooperatibak. Bertan alokairuan daudenak dira kooperatibistak. Eta formula horrek eragiten du, lagundu egiten du, elkarreko bizitza hori sortu dadin eta alakoa berrietan etxekidetza eroko jauzin ugari eman izan da. Beste berri batzutan berriz, demagun Alemanian, Inglaterran, Estatu Batuetan, giza talde bereziek sortutako proiektuak izaten dira. Asmoa izan behar du bestekin harreman izateko, jardunak elkarrekin garatzeko, eta hortan izaera berezi horrek lagundu izan du alakoa berrietan etxekidetza proiektu horiek bultzatzeko. Jakina, euren proiektoien aintzindariak izan ziren 1960 hamarkadan eta 70 hamarkadan hippien giro horietan eman ziren lehenbiziko proiektuak. Kalifornian, Erresuma Batutan, Walden B izaneko proiektu ezagunek hori gerora bihurtu izan dira gaur egun etxekidetza. 2020 urtean, COVID gaixoaldaren bitartean, Jaurlaritzako etxebizitza sailburutzako teknikariak geu bezala etxean egon izan ziren, idatzi izan zuten garai hartan txosten bat, nahiko interesgarria dena eta leku askotan irakurri izan dena, eta bera Jaurlaritzak dio, etorkizunera begira, formula egoki bat izan daitekeela, ez bakarrik etxebizitzak sustatu alizateko, baizik eta etxebizitza inguru horietan, alegia etxekidetza horietan, arazo berezi batzui aurre egiteko. Bereziki bakardaregi dagokiena, ez? Aurkituko genuke danetik, merkeak direnak eta oso garestiak direnak, eta dena izaten da, norberaren apartamenturen arabera, norberak behar dituen zaintzaren arabera, eta ematen diren zerbitzuen arabera. Honarte, oraingo honetako datuetatik tiraka saioa etxebizitzari eskaini diogun saioa. Gaurko honetan batez ere Debagoieneko datu orokorrak izan ditugu hizpide, baina esan gaurko datu hauek zehatzago aztertu gura badituzue edo herrietako egoera ere zein den jakin gura baduzue, goiena.eusen izango duzuela horretarako informazio osoa. Eskerrik asko, gaur ere gurekin egotearren.